Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ni Edu Urdut izena, E28J plataformaren parte naiz, eta hemen Iruñekoa naiz. Eta ni Ander naiz, Iruñekoa, eta Katalingorriko kidea, eta Rotu LGTBI zerbitzuaren seksologoa naiz. Stonewall Inn gatazkak sortu zirenetik, urtero, data horretan ospatzen da mobilizazioa. Hori da, eta mundu mailako mobilizazio bat da, bai estatuan, bai Euskal Herrian, Iruñan, eta hori mundu mailan ospatzen den data bat da, ez gatazka horretik sortzen den data da. Mugimendu soziala eta ere politikoa biak ez da gaur egun, agian lehen soziala zen, baina baita ere kitu politiko hori. Baita ere badauka kutsu komertzial bat, horretan ere bilakatu da pixka bat, ez? Kolorizatzailea. Bai, txuria, kapitalista, eta baina, berez hemen Iruñan egiten duguna politikoki eta sozialki duen inpronta dauka, ez? Ez da parain modukoa edo zaka kutsu komertzialik. Plataforma 28J hasi zen duela 20 urte lanean, eta urte hauetan mobilizazio desberdinak egon dira eta lan desberdinak egon dira, baina egia esan duela 5 urte gutxi gora bera, justo 28, kainaren 28aren mobilizazioa geroz eta indar gehiago dauka eta geroz eta jende gehiago etortzen da gure gana, ospatzera, reindikatzera, eta geroz eta pisu gehiago dauka Iruñan. Tailer pila bat azkagu, aurten esan genuen, adostu genuen, guztiok adoz geunden, 50. urte hurrena izanik, kaleak hartu genituela, hori. Eta pixka bat linea horretan lan egin dugu, badaude tailerrak Arrotun bertan egingo direla eta barruan egingo direla, baina beste ere kalean eta espazio publikoan, ez adibidez badago fronteni txapelketa bat, egiten dela frontoi publikoetan, hemen Iruñan. Kainak batean egin genuen bizimartxa. Hori da. Bizimartxa egin genuen arrotasuna irikitzeko, Iruñan zehar ibili genuen, mikrofonarekin, manifestoak irakurtzen puntu konkretuetan, bai, historikoki pixua zeukate lekuetan. Bai, gero ere egingo da elkarteko kideak etorriko dira bere plataforma aurkeztera eta bere herri mugimendua aurkeztera. Baita ere, lehen esan dugun bezala ez, elkartze lanetan eta sozializazioetan ez, botere gehiago hartzeko. Baita ere egingo dugu kainaren 22an, dela larunbata egingo dugu herri bazkari bat hemen Alde Zaharrean, San Jose plazan. Eta gero egongo dira kontzertuak, errendikazioa oso ongi dago, baina baita ere egon daiteke zergatik ez egon festarako esparru bat. Hori da. Behar ditugu urtean zehar, agian ez ditugu hain erraz aurkitzen, beraz, gure hilabetea da, disfrutatuko dugu. Hori da. Badago esaldi bat esaten duena ezin bada dantzatu ez da izango nire borroka, ez gutxo gara bera esan da eta guretzako ere garrantzitsua da, ez? Horrela itxialderako ere lekuak edukitzea. Eta gainera ere hitzein genuena izan zen espazioa segurua izatean nahi genuela, beraz tailer askok ez dira mixtoak. Haude batzuk, bazkaria adibidez, bai, bazkaria bada mixtoa, bai. Bazkaria, bizimartza ere, fronten isa, hala nolako ekintzetan, divertitzea helburuaren haietan, denak ongietorriak dira, baina gero tailer konkretuetan, adibidez, banderen tailerra egiterakoan eta hori gure esparrua da eta ulertzen dugu hori guk disfrutatu behar dugula. Hori da.
esparru askotan diskriminazioak daude eta guretzako garrantzitsua zen sortzea leku propioak non segurtasun minimoak ziurtatzen diren. Eta horren inguruan ere garrantzitsua da egingo den LGTBI konde diskriminazioa eta protokoloa bai. Egin da hemen Iruñerrian protokolo bat, LGTBI erasoen aurka erantzuna emateko, eta urtetan ez den lana izan da, egin dena orain, eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun aurten esparru ematea, bisibilizatzea hemen borrokan segitzen dugula eta erasoen horren erantzuna dagoela. Hasiko da manifestazioarekin, arratsaldeko 7:00 uste dut, bai? Egingo dugu bueltatxo bat, hainbat tailer sartuko dira, badago boge tailer bat, daukagu, dantza estilo bat, eta horrekin hasiko gara, duela gutxi ere, ez arrotasunerako, baina drag tailerra ere izan zen arrotu, beraz, horrekin gutxi gora bera irekiko dugu martxa, eta gero Gazteluko plazan bukatuko dugu, manifestoa irakurri eta gero Nabarreria joango gara. Pote batzuk hartzera eta bizitza eta arro gaudela ikustaraztea. Bai, garrantzitsua dela ere. Egia esan bai, urtero saiatzen gara gauza berriak prestatzen. Egia da gauza batzuk badudela edo ekintza batzuk badudela beti fijo, janaria bezala, kontzertuak bezala eta manifestazioa bezala, eta bai segitzen dugula beti kutsu politiko eta sozial horrekin, baina saratzen gara urtero ekintzak berritzen, eta naiz eta kutsu sozial hori eduki. Orduan, aurtengo programazio ia guztia berria da, beste urtetan egin ez den ekintzak, Arruten egingo dugu Miriam Kamerosekin gerrilla artistiko izeneko tailerra, non sortuko diren estentziak eta kamisetak, txoltxak, hola kutxe politikoa duten edukiak, mezuak, baita ere banderak egiteko tailerra, dauden ikonografiak edo dauden imaginak berpintzatzeko eta birsortzeko beste batzuk, segunderatzeko edo, eta frontenisa ere berria da. Bizti martza ere lehenengoa izan zen, egingo dugu proiektzioa hori zora. Proiektzioaren egia da, bai. Lortu genuen ere Latinoamerikako neska batzuekin egingo duguna da 26an arratsaldean, 26an ez da? Bai. Egingo dugu beste sorkuntza bat, non sortuko diren lemak, irudiak, eta irudi artistikoak, simbologia denetarik, eta 27an gauean egingo dana da, sortu diren irudi horiek proiektatuko dira Iruñean zehar, pixka bat bizibilizatzeko eta ikustarazteko simbolo berri horiek, okupatzeko espazio publikoa, ekintza oso polita eta oso potentea izango dana, eta hori oso berritsua da, Bertso saioa adibidez ere kalean egingo dugu, beraz denek ikusiko dute, eta espazio horiek oso zoragarriak dira. Jende guztiak enpapatzeko eta guztiok jakiteko zer gertatzen dira, azkenean urtero pertsona berdinak etortzen gara. Gutxo gora bera bai. Batzutan berritzen da, pertsona berriak etortzen dira eta baina gutxo gora bera berdinak gara. Eta orduan, oso ongi dago hori kalera joatea eta mundu honetan edo kolektiboarekin kontaktuan ez dauden pertsonek, haiek ere ikustea, zen agian guk kolektiboaren parte garenez, askoz gehiago bilatzen ditugu espazio hauek. Agian beste pertsonak ez badute beraien aurrean ikusten ez dute bilatzen. Beraz, hori ere oso ongi dago. Eta LGTBI ez diren pertsonak ikus dezaten, LGTBI pertsona gaudela eta garrantzitsua gaudela, ez garela isilduko eta ez gaudela armairuan sartuta. Eta ezberdinak gara, kolektiboaren barruan dibertsitate pila bat dago baita ere. Iruñeko udalarekin egon gara elkarrizketetan, ze azkeneko urtean aldaketa politikoa etorri zenean, lehen egon ziren isugune eta iluntasun urte asko, hola esan da. Eta aldaketa politiko geroztik egon zen elkarlan moduko bat, hasi zen elkarrizketak, ze punturaino kolektiboak nahi zuten udalaren parte hartzea edo instituzioen parte hartzea,
Eta, bueno, urte hauetan bai egon da elkarrizketak eta lan, koordinatuta egon den lan bat, ez? Kolektiboak eskatuz gauza batzuk eta udalak hartuz edo ez hartuz, baina bai egon dela elkarlana bai. Jo, eta ja ordua zein, garaia zen Iruñan asko nabaritu da Opus Deia. Osea, nik gogoratzen dut Gaiarren egon zenean teatro hori musikala The Hole. Bai. Hanka horiekin ateatzen zira horrela. Revuelo bat egon zen. Bai. Musika ziren, eske. Bai. Blogoak ziren, baina, bueno. Eta asko nabaritu da, baina egia esan, azkeneko urte hauetan, ere nabaritu da nola gobernu aldaketa egon den, eta ere kaleetan nabaritu da aldaketa hori ez dakit. Eska gotxeago tu egin dela kaleko borroka edo? Ez, bai zen erosoago sentitzen gara gobernu honekin, orduan geroz eta lasaiago gaude, baina ere ni seguruagoa ere sentitzen naiz. Osea, nik kaletik noa orain eta badakit egungo gazteak haien sinismenak aldatu dituztela edo berriak direla, baina duela, zazpi urte? Bai, oso ezberdina duela zazpi urte. Egia da, beste agente sozialekin hitz egin da, bai asko nabaritu dutela nola jitsi den, Bai. Hori, baina, nik esango nuke, hau egin ere gitxia, baina, LGTBI mugimenduan, kolektiboak aurrera egin dutela eta bai hartu dituztela kaleak eta segitu dutela borroka horretan eta beste aldetik ere zerbitzuek eta administrazioek bere aintzat hartu izan dituzte beste ekimenak, ez? Orduan, bai nabaritu dela aldaketa eta sozialki ere, azken urteotan esaten genuen, manifestazioan, azken 5 urte hauetan nabaritu da pila bat zenbat gaztetorri diren eta generazio berriak eta diskurtso potenteekin, 14 urterekin, eske hori, ni 14 urte nituenean, bai, ez nuen hausnarketa horiek, ez nituen hausnarketa horiek egiten, pasada da, bai. Bietatik, ez? Ez gara bizi utopia batean, eta esango nuke, zentzu batean gauza oso positiboak gertatu izan dira eta gertatzen ari direla, ez? Geroz eta jende gazte gehiago dago jaskedana familiakin, eskoletan, bere kirol ekintzetan, bere mundu guztian oso libre dagoela eta bestaletik ere udalak eta nafarroak dituzten zerbitzuekin, administrazio publikoak aintzat hartzen dituztela urtetan egon diren reivindikazio asko, ez? Baina, gero beste aldetik ere egia da, erasoa gertatu izan direla azken urte hauetan, ez? Naiz eta gobernu aldaketa bat egon, naiz eta gizarteak eta gazteriak geroz eta kontzientzia maila oso altua izan eta eduki, egia da, erasoak egon direla eta diskriminazioak daudela eta horregatik ere, naiz eta aurrera pauso handiak eman diren, borrokan segitu behar dugula. Eta ere gainera, aurrera egiten dugun bitartean, ohartzen gara, geroz eta gehiago dagoela borrokatzeko. Hau da, dibertsitatearen trampa hori da, onartzen duzunean eta ikusten duzunean, esaten duzu, eske bakarrik ez dira gure eskubideak, baizik eta guztion eskubideak. Oraindik baude pertsona arrazializatutak, pertsonak disidenteak, pertsona intersexualak ez direla kolektiboaren parte sentitzen edo ez dutelan kolektiboaren parte izan, baude batzuk baietz, eta horregatik ere dibertsitate hori onartzen dugunean, korapilatzen gara, baina, hori ere aurrera egiteko, hortzimugak zabaltzeko, Bai, eta uste egin dituen gauzetan ere, ez? Adibidez, transkasuan, zer gertatzen da izan aldaketarekin, nanarekin, pasaporteekin, dokumentazio guztiarekin, hezkuntza maila, zer gertatzen da osasun bidean eta, ez? Eta esparru sozialean baita ere. Lanari begira oso desberdina da trans izatea edo cis izatea, oraindik diskriminazio asko daude eta lan asko dago oraindik egiteko.
Orain Katalingorrik hemen Nafarro mailan dauden bi zerbitzu publikoak kudeatzen ditu. Bata da Katalingune dela Nafarro osorako zerbitzu publikoa, eta bestea da Rotu dela Iruñeko zerbitzu publikoa. Orduan, bi zerbitzek dutena da, sexologoak gara langileak, orduan egiten duguna da alde batetik arreta zerbitzua, non landu daitezken LGTBI izateagatik dauden zailtasunak edo diskriminazioak, edo nolatera armairutik, edo erasotun baldin manaute nola joan daiteke, baita ere dugu zerbitzu juridiko bat, orduan egiten duguna da pixka bat kolektiboa zaindu eta horretan oinarria izan, zentzu batean. Bai, gaur bertan atera dugu kartela, ekintza pila bat daude, beraz animatzen zaituztegu, parte hartzera ez bakarrik tailerretara, baizik eta hurrengo urteetan plataformara animatzera, ekartzea. Zen atzo duela 2 egun asanblada egunean hitz egiten egon ginen eta zerbait polita esan genuen. Esaten zuten jendeak gaur egun askotan mugitzen garela por coyunturas, nos movemos por coyunturas y no por procesos. Hau da, manifestazio bat dagoenean, bai, guztia joaten gara, baina gero atzean dagoen lan guzti hori lau geratzen gara, eta gainera oso polita dela, sare horiek sortzea, lagunak eta dizkidetasunak berriak egitea, edo sendotzea, eta gainera esparru hauetan ulertutak sentitzen gara, ahalduntzen gara, eta oso polita da, prozesu ikaragarria da. Eta gero, egia esan Iruña eta Nafarro bat azke bat sortzeko lan egin behar da, eta geroz eta zenbat eta pertsona gehiago egon lan prozesu horretan geroz eta hobeto. Errazagoa eta gauza dinamikoagoak aterako dira, eta gehiago disfrutatuko dugu. Eta kartela ikustitzakezue sareetan, ze Arrotu eta Katalingune zerbitzuak konpartituko dute, plataformak ere baditu bere sareak konpartituko dute, udaletxeak ere aterako du jostezakitze puntutan, baina aterako du ere bere kartela, eta herri mugimenduek eta beste zerbitzuek, Komisio Antizida bezala, sare, baita ere plazaratuko dute kartela, eta mugituko da kartela eta iritsiko da kartela. Guztiz. Disfrutatuko dute eta ongi pasatuko dute, ikasiko dute, kostatuko dute bere burua eta egite dituzten gauzak, eta asko osmortuko da, baita ere. Bai. Eta egon da. Bai. Eta kaleak? Gurreak dira. Hori da.